Arratsaldeon, Hide Arratsaldeon. Dojino. Bai? Yokohaman jaioa 1984 urtean, baina Euskal Herria ezagutzen duzu lehenagotik. Zein harreman duzu Euskal Herriarekin? Euskara ezagutzen debe, gaztelania ikasten nuenean, eta gero Espainiako historia ikasten nuenean, ez? Ja, Japoniatik Espainiara oportan askotan faten nintzen, eta egun batean Donostitik edo Gernikako hori bake museotik pasau, eta Euskara, ikusten debe, eta orduan, ja, gaztelaniarekin nahiko lana neukan, baina orduan pentsan debe, igual gaztelania ondo ikasita gero ja asko naiz Euskararekin ere bai, eta hola, eta ja zortzi urte Euskararekin uste dut ja zortzi urte edo horako. Zortzi urte. Bai, zortzi urte. Egia da, etorri zinen lehendabiziko aldiz Euskal Herrira, Bai. etzenekien Euskaraz. Claro, hori jende asko hola da, ez da. Bai, eta gero, Euskaraz jakinda, desberdina da Euskal Herria? Bai, oso ezberdina. Hasieran, karian behintzat, Euskaraz zehoze idatzta, ez? Hori bai, baina esan ez ere entzuten. Claro, niri, turista bati, gainera asiatiko bati, inorok ez dio eite, ez da, Euskaraz. Baina gero, pitinka jendea ezagutu, eta gero hirietan ere, nun Euskaraz egiten da, ez? Beti dago espazio txiki bat, eta hori bilatuta gero ja samordakot, ez tabernatan, ze kaletan, eta nora joan bina izen ja badakite Euskaraz bizitzeko. Bitxia da, ez? Elkarrizketa ulotzeko emailak eta idatzi dizkiogu elkarri, Bai. eta zuk euskalkian idazten duzu. Bai, askota gora egiten dut, bai. Oñatiko... Oñatiko, bai. Lehen Madriden bizi nintzenean, ni hasi nintzen Tokion, eta gero Madrilgo eskoletxean, mastera egiten nebenean, eta Madridetik askotan hilean behin edo lekitxora faten nintzen. Bai, hango kuatezekin denbora asteburu pasa egiteko, eta orduan bai, lekitxoko eskerkitza gehiago, ez? Erabiltzen nebean, baina ja oinati hartu eta ez, ja bi urte oinatin bizi izan nintzen. Eta ja oinatiko hitzasko, ja eskerkia edan da, eta barneratuta. Hori da. Tira, 3 asterako etorri zara Euskal Herrira, oraintxe aste honetan iritsizea. Hori da, erenio aian nintzen. Bai, eta 3 aste hauetan, zein da zure plana? Nire ereburu nagusia beti ikerketa, ez? Batetik historia, aro modernoko historia, Gipuzkoko historia ikeritzen dutelako, eta artxibo ibiltzen naiz. Eta bestetik, oinatin bizi nintzen bitartian, ikergai gehiago, ez? Urten xatan, eta Euskar gintza, eta Euskar mugimenduaren historia, eta hori ere, ardoten nian, hori ere ikertzen dut, eta bi gai batera. Badakit bertsolaritzak ere arreta ematen dizula. Bai, azkenean, 2 urte bizi ondoren, ja, ez dakit, geixen, ez, erakargarri zendan ertzat, ez, geixen gustau xatena, edo interesaten xatzana, hori bertsolaritza, eta ez dakite nolako ikerketa ingototen, baina behintzat bertso mundua ezaketako pitinka. Gaina, bertxotan ere badakizu. Japoniatik bat da, ez azteko, hitzetik hortzera, ez aioa astero ikusi, edo segeixo, lagunare urte betetzerako, ez bertxo bat bialdu, edo, zehose momentu beresietan horakoa egiten dut. Edo denbora pasa, ez, itxoiteko, edo trenian, autobusian, edo lagune itxoiteko denboran, orduan, denbora pasa, hola. Bertsoak egiten duzu. Japoniar bat, euskaraz hitz egiten entzuten duenean jende euskaldunak, zer nolako aurpegiak jartzen ditu? Hasieran, harrituta eta harrituta geratzen zian, baina ja 8 urte Euskaratik ibiltzen naiz. Eta orduan, jende
oinati eta, herri batzutan ja ezagetan daute, eta orduan ja ez dira harritzen, claro, baina postu egiten da, poskidatu edo, poskidatu egiten da, bai. Jendeak eskertu egiten du, ez? Euskeraz egiten duzunean. Bai, baina, nik ere, osea, euskaldunentzako ere bai, baina niretzako ere ez egiten dut, hau, behar dut bizitzeko edo. Hizkuntza txikia da euskera, Bai. zuk zertan igartzen duzu txikitasun hori? Egisa izan, niretzat ez da hain txikina euskara. Osea, ez dakit, ona etorten naizenean, ja zuzenean euskara entzten dan lekura faten naiz, ordu gaztelania gutxi entzten dut egisa izan hemen. Baina, adibidez, merkatua edo adibidez, idazle batek, liburua idatzi, eta 400 edo 500 liburu zatzen badira, como besto zera bezala ez, osea, merkata hain txiki, oso txikia, horako gauza entzten dut bai, euskara ez, como hizkuntza gutxitua, eta hori, batzutan sentitzen naiz, baina niretzat ez da hain txikia. Ez da hain txikia. Zuretzako da bizia. Bai. Eta gaina, kuadrilla bat eman dizuna Euskal Herrian. Bai. Kuadrilla ere, behar dut, ez dakite, herrian integratzeko, herri ez ezagun batera bizitzera joan, eta bertoko herrian integratzeko kuadrilla oso importantea da, funtzio importantea dako. Bai. Bueno, korrikari buruz galdetuko dizut. Zuk dagoeneko ezagutzen dituzu, ez dakit zenbagarren korrika izango da. Uste, laugarrena, bai. Gogoan daukazu lehendabiziko aldiz korrika ezagutu zenunean zer pentsatu zenun? Ez soloa edo ez dakit, hau posible da benetan hauek erotuta daude. Bai, osea, egun baterako bada, baina, osea, bi aste? 10 egun edo, bai? 10 egun jarraian eta Euskal Herri osotik, eta goizetik gabian bebai, eta erorretan bebai, eta soloa, ez? Eta emozionata bebai. Herritarren indarra eta hori ikustean, ez? Unkigarria da, ez? Ikustean. Benetan unkigarria. Herri bat, hizkuntza bat eusten. Bai. Eta gero, Euskal Herritik kanpo egiten da, duela gutxi ikusi dut bideo bat Bartzelonan korrika, eta gero, Frantzian, ez dakit ziatzen mehatz, ez? Baina, toki gehiagotan ez da, hori da korrikaren arrakasta edo, aprobatzen dago, ez? Aurten ze plan daukazu korrikarako? Korrikarako, bidaiak, irasteko bidaiak, erdi antolatuta eta erdi antolatu barik. Orduan, oraindik ondiok ez dakit, baina agian akera bat, Oñatin edo Zumarra Legazpi inguru, eta Sagarramordin ere bai, Samordin ere bai, eta gero bestera normalian azkenengo egunean bukaerara faten naiz. Bilbora. Hori da Bilbora lehen, ustut lehengo korrikan bukatu zen Gasteizen, eta gero Donosti, eta gero Baiona. Bai. Eta Baionan ja hirugarren aldiz eta hango txosnetan berania ebin. Lanian? Lanian, bai. Turnoak egiten txosnetan. Bai. Orain, Japonian unibertsitateko irakaslea zara? Hasiko naiz, bai. Hasiko zara orain. Zer harreman daukazu Euskal Herriarekin gaur egun? Gaur egun, oraindik, irakasle nora esan, asoziado, elkartua edo. Bai. Orduan, oraindik ezin dute, ondiok ezin dute gradoten irakasgai xemun, baina igual geroago ez, geroago posible da gradotena, seminarizioa ikasleekin, eta gero euren graduko azken lana eta zuzendu, eta, azkatasun gehiago ez, orduan, Euskal Herriareko ez dakit lotutako, ez, zerbait gaiak edo, klasea emun, hori nahiko posible ikusten dut, 2-3 urte barri ez dakite, zehatzen. Euskal Herriaren inguruko gaiak ikertzen jarraituko duzu? Bai. Euskal Herria bidaiatzen jarraituko duzu? Bai, urtean behin, bihardiz, bai. Etortzen zea, urtean behin edo bitan?
Bai. Orduan, lotu zaitu Euskal Herriak. Ba, ja, harrapatan da. Harrapatu zaitu. Ezin ez beste batera fan. Bai. Zergatik uste duzu harrapatu zaitula? Ez dakit. Bueno, nire gorputzak be, bueno, Japonian jala hilabete pasautak gero ja gorputzak be eskaketan dozt, ez? Hire ja Euskal Herria fan. Oso desberdina da? Bai, eske bakarka edo, bueno, lana edo liburua irakurri eta lagun gehiena ja ez umiarekin eta gero urnera lanera, ez? Eta ez nahi funtaiten ja, bueno, urtean behin edo ora. Giroa ez dakit, irian bizna ez Yokohaman lan milion biztanle, eta bueno, bakarrik bureta eta hori bakarrik. Osea, bisak behar ditut, osea, lasaitasuna eta kontzenturatzeko eta hori ere bai, baina hemengo, bueno. Eta laguntasuna, ez? Laguntasuna eta lagun artean. Bai, hori da. Osea, kapitalismo gizarte hontan, nola kontrolatu ez, osea, nora antolatu zure bizitza ez. Eta uste dut Euskal Herriak asko lagunketan doztela, zentzontan. Ematen dizu jendearen igurtzia edo. Bai. Bueno, zoragarria da, zu euskeraz horrela entzutea, eta Euskal Herriaz maite minduta. Lau hilabetean, eta ja lehengoaz, bigarren edo hirugarren egin da, ondio pixkate berdur nintzen, Bai, horako elkarrizketa eitia Espainia. Primeran egin duzu, Gide. Mila esker, eta ondo pasa Euskal Herrian. Vale, eskerrik asko.